zerra mekanikoa nahi genunin, mina niru balditza bete ergen ditu. Lehenengo altzea zen, mekanikoa izatea. Gero, zapata kaxa baten tamaina gutxi gora bera izatea, eta edozein materialez ina egotea. Erabili dugun materiala, egurra izan da, eta hiltzeak, espainoara bai erabili dugu motorra eta hemen ikusten bateria eta kable batzuk. Gero ebai zerra biribila jarri diogu. Eta hauteko garaian hasieran jarri genion beko egurra euskarri bezala, eta gero zutabe batzuk, eta gainean beste egur bat. Eta gero zutabiak ziltziakin heldu genituen beko euskarrira eta goiko euskarrira. Gero hemen erdian ingenion zulo bat zerra jartzeko, eta jarri genuen zerra jartzeko motorra euskarria, eta motorran puntan jarri genion barilla bat, eta hortzikan zerra jarri genuen. Eta hasieran bateria jartzeko garaian eduki genuen arazo bat, hasieran pentsatzen genuen bian jartzea zutabea heldua edo, eta urruten geratzen zen eta kabliak horrekin traba egiten zuten. Eta orduan erabaki genuen goian kajatxo bat itea bateria sartzeko. Hau egiteko etengailua hasieran pilan energia motorra etortzen da, eta motorra barillai bueltak ematen dizkio eta barillakin batea zerra bilakatzen da. Nengo izugu demostrazio txiki bat. Papera zizkatu.